Kaixo, bide honetan taktika ariketekin jarraituko dugu eta 8. orrialdean dauden ariketak egingo ditugu. Kasu honetan, dorra izango da sake mate ematen duena eta horretarako zaldiaren laguntza izango du. Ariketa hauetan, bi motatako sake mata daude. Bata da lehenengo adibide hau moduan, non zaldiak ertion uzten erregari bere zutabetik irtetzen, eta bigarren mota da non zaldiak dorra joango den laukia kontrolatzen duela. Orduan, kasu honetan, joango gara hori lehenengo ariketarekin, kasu honetan ez dudan bezala, zaldiak erregari bi lauki hauek murrizten dizkio. Orduan, ekin beharko duguna da, dorrarekin atze zutabean sake mate izateko. Jokaldi honekin, sake mate bihurtzen da, ez ba? Atze zutabeko laukiak dorrea kontrolatzen ditu, eta G zutabeko laukiak zaldiak. Bigarren ariketan, ariketa hau da, aurreko orrialde batean ikusi dugu moduan azken hilarako sake matea, ez ba? Hemen ikusi dezakegu erregeak peoi bat duela bere aurrean, eta hemendik ezin dela eskapatu zaldiak kontrolatzen duen lauki bat delako. Beraz, dorre azken hilarara mugituta, sake ematen diogu, ez du nola gorantza egon, eta ez du nora joan. Beraz, sake mate. Hirugarren ariketa, hau da, bigarren motako ariketa, non zaldiak dorra mugituko den laukia kontrolatzen duen. Dorrea G zutabeti dabil, eta zaldiak laukia kontrolatzen du, eta baita hau. Beraz, dorrea G zutabera eraman da, sake ematen diogu, dorra defendatua dago, eta ezin da G zutabetik eskapatu, eta ez da ere atzetik, zaldiaren kontrola dela eta. Begiratu dezagun hurrengo ariketa, laugarren ariketa. Hemen dorreak sakea bai hemen eta bai hemen eman dezakez, ba? Bezatu beharko dugu, non izango den sake matea. Zaldiak ze lauki kontrolatzen ditu, bai hau eta bai hau. Orduan usten dut, ikusten dela nahiko argi, sakea behan ematea, edana nahikoa, erregea, 7. hilaratik eskabatzen bai da. Orduan, ikusita zaldiak ze lauki kontrolatzen dituen, dorra mantendu beharko dugu 7. hilaran. Sake ematen du hemen, zaldia kontrolatzen du, lauki hau ere zaldia kontrolatzen du, eta beste 3 laukiak dorreak. Beraz, lortu dugu berriz ere sake matea. Hurrengo ariketa. Hemen berriz ere, zaldiak dorrea babestuko du. Beraz, nun izango da sake matea? Hemen, ez ba? Sake ematen diogu, dorra ezin da jan, G8 laukia zaldia kontrolatzen du, eta G7 laukia dorreak. Beste ariketa bat gehiago. Berriz ere, dorrak nun ematen du jake, bi lauki hauetan. Orduan, pentsatu behar dugu, ze lauki izango den aproposa. Ikusi dezakegu baita ere, bai lauki hau eta bai lauki hau, peoiek kontrolatzen dituztela, ez ba?
Orduan, jakea hemen emateak ez du balio, ez ba? Erregea, barkatu. Hemendik eta hemendik eskapatu bai liteke eta. Eta zer gertatzen da bestea lekuan ematen badugu jake? Jake da, dorrea zaldiak babesten du, lehen esan dugun moduan bai laukia eta bai laukia peoiengatik kontrolatua daude, C6 laukia zaldia kontrolatzen du, eta B zutabea dorrearen menpe dago, beraz, xake matea lortu dugu. Goazen aurrera. Hemen errege baltza dago bere piezengatik inguratua, eta horrek lagundu barik da bere eskapatzeko aukerak murriztu egiten ditu. Hemen garrantzitsua da ikustea, zaldi honek lauki bi hauek kontrolatzen dituela. Ikusten dugu baita ere deko hilara dagoela piezez beteta, orduan zer behar dugu? Xake emotea horrez ba, orduan dorrea janda, xake da, dorra kontrolatzen du, eta beste bilaukiak zaldia kontrolatzen ditu, beraz, xake emate. Kasu honetan zaldia, dorrak defendatzen du, oso ondo. Xake eman dorra horra mugituz, xake ematen dugu, dorra zaldia defendatzen du, lauki bi hauek dorrea kontrolatzen ditu, eta G8 laukia zaldia kontrolatzen duen laukia denez, xake mate. Hurrengo ariketa. Hemen, errege beltzak alfilau joan dezakez ba. Orduan hori izango da baita ere pista bat jakiteko dorreak nun eman behar duen xake. Barkatu. Alfil hau izango da oso baliagarria, erregari laukiak kentzen dielako. Baina esan dudan bezala, arazoa da defendatu bari dagoela, baina zer gertatzen da dorrea H8ra mugitzen dugunean. Jake ematen dio erregari, dorra zaldiagatik dago defendatua, eta dorra hemen H8 laukian egon da, erregeak ezin du H6ko alfila jan. Esan dugun bezala, alfila garrantzitsua da G6 laukia murrizten duelako, zaldia peoia defendatzen du, eta azkenik G8 laukia dorreak. Beraz, berriz ere, xake mate eman dugu. Hau lehenengo ariketaren oso antzekoa da, lehenengo ariketa zen hau. Hemen G6an peoi bat daukagu. Hemen berriz, errega zergatik ezin da G6ra joan, peoi bat dagoelako ez ba. Baina hemen ere, lehenengo adibidean bezala, bai G6 eta bai G8 laukiak zaldiak kontrolatzen ditu, eta beraz, behar duguna da dorrarekin, H zutabean, xake eman. Xake, eta kasu honetan, xake emate. Eta guazen azken ariketara. Hemen, xake anun eman alda, bilauki hauetan.
Bale, berriz ere, aurreko kasu batutxan ikusi dugu moduan, xakea F7an eman da, beltzek eskapatzeko aukera ezberdinak izango dituzte. Orduan, xakea F7an emateak ez du balio. Konproba dezagun, zer gertatzen den, E5ean ematen badugu xakea. Xake ematen dugu, dorrea zaldiagatik dago defendatua, zaldia aldi berean bere errega defendatzen du. Beraz, oin ikusi beharko dugu, eskapatoriarik duen erregeak, ez ba? E-zutabea dorrarena da, F6 laukia zaldia kontrolatzen du, 5. hilara ere dorrarena da, eta azkenik F4 laukira ezin da errega mugitu, errege zuria dela eta. Honekin, xake bat eman dugu eta 8. orrialdeko ariketak bukatu ditugu.